Herri hainbeste hasi izanez, kanpotik hainbeste jente etorri izanez, gero etxe bizitza ekitzen hasi ziren bere, ez da? Bai, etxe bizitza, bai, asko izan. Txurrukan egu hasi ziren lehengo, esate benat, hane txurrukan ibizan mordo bat, etxe bizitza pilo bat, da gero plazaku esan, da gero baina berandu hasi zin goluz etorten. Bai, ze hor, auzo osoak sortu ziren. Bai, auzo, bai. Zeintzuk, Legaño... Elorrio kaminue, Txurruka, da Legaño, da Matza, da auzuek izien. Auzo osoak. Bai, auzo osoak, bai. Bai. Eta horretan auzoatan, jente horreri gero, eurek behar izanak eta asetzeko eta, klaro, dendak, tabernak, komertzioak eta bere sortu ziren, ez da? Bai. Dendak txikitsu gehu zan, da gero apizkat onditxu izien. Elego txikitsu gehu zan, da onditu zin gero. Bai. Ze tabernak eta lehendik baigo zan batzuk berri zen, betiko tabernak. Lehena betiko tabernak gehu ziren, Pedro Juanena, Julian Txonat, da Fondie, da Ganeketxe, da Karteruna. Bai. Gehu ziren. Da gero guk epini gendu zen edeneko taberna bat, eta gero restaurante bat epini gendu zen gu gero. Tokiona. Bai.